Esta es Zerri Kusi. Esta es Zerri Kusi. Ibarra, zure kiroli guztoko gazaina? Nere kirol guztoko gona, hori ustez beste behin egaletu izizula, Julen treieria. Ba, erantzunarekin akordatzen. Eta nire nahez akordatzen erantzunarekin, baina nire kirola sozin adibidez asko gustatzen. Egia da, galetu nizun eta... Eta berdina. Ezagazu beste ematu. Deiabu. Nei leno, ni, esango duzet, ni atletismo ni bilitako nez. Atletismo ni korrika. Nire aitarea guzti, korrika laxe izten dakuela. Iraupen luzean, iraupen laburrean. Igual... Luzera jauzia, altuera jauzia. Nire maian, iraupen, motxean. Pixin hortiketa, xabalina. Ez, korrika, igual, ba, eskoliei bueltak ematen daula. Eskoliei bueltak. Proba olimpikoa da hori. Eskoliei bueltak. Berreun metro, berreun lareun eta eskoliei bueltak. Esan berra dago eskoliei bueltak ematen korrika, nire punto fuerti ez dela. Baino, nire punto fuertenetako bada, dantzaikie. Bale, baina... Adibidez, zuen dantzaikia uste? Bai, baina, dantzaren bideoa iban aurkeztuko diguzu, eskolieri ez, baina hemen emaiari eta sobari bueltaka. Eta ordainetan ez zein mango jute? Ah, hombre, txaloero bat. Bale, venga, txaloero horreak ikin. Kampotik alizarela, kamera guzti begira aurkeztu bideo, ahi, ba? Bale, ba, bueno, zuek, dakizu zuen bezala neri dantzaik jasko guztatzeat, korrika ikie guztatzea etaten bezala. Supinatzaia da, Iban, eh? Eta ez, neri etza guztatzen dantzaik jie edo zintokitan, ez dena xo baten etza guztatzen, guztatzeat toki desberdinetan dantzaik jie. Zuek adibidez? Aurrena punta. Londres hotelien egon zate inoiz? Kampoan, bai. Barruen, bai? Barruan ez. Bani, bai. Ho! Pra! Bueno, segingo. Londres hotelien egon naiz, dantzaik jen. Ah, zuek... Bai. Zuek etxeat egoiz egon Londres hotelien, ni bai. Eta gaur kontan Londres hotelia jo naiz, dantzaikia. Amentxe ikusi nola kolau naizen Londres hotelien. Kaixo kuadrilla, buena gaur dantzaikeko gauekin ator, eta lehenko dantzaikeko aukera duetan tokuxe izen da. Tatxan, Londres hotela, beti nahi izen ere sartu Londres hotelia, eta ikusi nola dan bertako kuarto bat. Eta gaur, zueatik, lortu ikusi. Guazen, eta haber kolatzie lortzeten eta uste aldi ben, kuarto batean sartu eta balkoien antzaiken. Bueno, bakoadria, jazta, sartzie lortu dut, esan dut, nahi detela kuarto bat ikusi, zean dauketela pentsaute ona etortzie egun baten, eta guztago zitela horretik kuartu da ikustie. Eta ra! Aizute, haze moderno. Bueno. Ni uste, inoizei nahi zela joan, olako hotel moderno bat. Eta importantena, bistak. Oi. Bueno. Baina berri ban, zentrau gaitzen, zu zerta etorrizea gaur Hotel Londresea. Ba dantzaikea, ba venga, ba zerren zei gaude dantzaikeko, iru, bi, bat, ahaz da dila festa. Dantzarako prest, korrikarako prest, Iban, ikusiko zaitugu dantzan? Ui! Dantzan ikusiko ote zaitugu. Hombre, zeo zerta sartu nahiz Londres hotelea, enaiz sartu bakarrik hartu ikustea. Korrika. Iban, zuzendaria kapritxo txiki badauka. Bota zuzendari zure kapritxoa. Esan digun bezez jarraitzeko zuke eskolieri bueltak ematen baina atzeraka. Ez da problemaik! Asingo gehatzeka bueltaka. Mutil esaneko Iban, eh? Hombre, nire esatez datena, nire egin jet. Esatena nintzena, Londres hotelea sartu naiz, ez loikea, baizik eta dantzaikea. Eta karo, ze pasatzea, da dantzaikea sartu naizela eta dantzain detela. Baina nik ez dut edo zein motetako dantzain. Eta hainain hotel Londresa bakarri sartu, baizik eta Donostiko udale txare sartu nahiz. Ja, baina hasita gauzekan horazinko jau. Zei. Orduen, amentxe doki guzte gazteak eta ez gazteak eta tanak, primizian prestatu izudeten bideoklipe, aber, hone, hola, hola, bideoklipe, zuen zako, zuzenien, Iban García Donostiak udale txan eta Londres hotelean, dantzak. Dantzareku erdia. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa-pa, y el pum-pum-pum-pum-pum. Y el pum-pum-pum-pum-pum. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa-pa, y el pum-pum-pum-pum-pum. Y el pum-pum-pum-pum-pum. Y el pum-pum-pum-pum-pum. Pum-pum-pum-pum-pum-pum. Y la cosa suena ra, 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 ra. Scooby-Doo, pa-pa. Y el pum pum pum.
cuca. Musikarik bat ere gabe. Zela galtzula? Ez, grabatu dituzula bideoak musikarik gabe, momentu batean... Ez, kek, ni nahi izan den momentu hortan zuek ikusi erizetien nola dan Iban Garzian benetako grabaketa bat. Bai, vale. Iban, zatoz ona, onaino mesez, hemen atzetik. Bai, bat bi, bat bi. Atera behar duzu platotik korrika, baina esiak saltatzen joango bazina bezala. Bai, hemen aurretik, eh? Zehazki dauzkazu, hemen atzetik. Luzea, bai. Handik. Sei dauzkazu, eh? Bale, ba. Venga, ba, eh? Gaur kilu galdu bere jut. Bat. Bueno, eskerrik asko kuadrilla plaza. Bai, zuri, Iban. Bai. Vaya, venga, vamos, venga, te publico.